buruak Zarri galdetzen dit, non eskutatu zaren Pauso bat atzera, txamba hartzeko eta bia gaitezen Egunak, hogeita lau ordu ditu, baina zu ez zaude hauetan Goizetik iluntzea, zure usaian Bueno, hemen ditugu Eneko eta Ekaitz, Emoneko taldekideak, haupa! Haupa, zelon? Bueno, hemen zaudete Sua diska aurkezten, ezta? Zer da Sua? Sua, berotasuna, garra eta indarra, hori da. Eta zein doinu mota aurkituko ditugu diska berri honetan? Aurreko diskoan bezala okazu kriston popurri bat, rumba, token latinoakin, kumbia, erregeska, bueno, kriston mestizajea, bai, da... Ezin da definido. Kolore guztietako musikia. Dantzagarrixa da gehien bat, ez dakit, indogu aurrekua baino igual helduagoa da diska, eta... bueno, ikusten da, sartu dugula gitarra elektriko gehixau, eta dagoela beste kutsu rockeru hau daukagula, gehitu dugu taldekide berri batzuk, eta adibidez gitarran Andoni, eta perkusionista bat sartu dugu inguan behar diskan, eta zuzenekotara betorriko da perkusionista. Kubatarra horrekin da esaten du. Hori da, dantzarako taldia esan nahi dugula, eta teklista, bai. Eta ikusten da, bideoklip berrian, ikusten da, gogotxu zatoztela, rollo ona ematen duen bideoklipa da, hori da helburua. Hori beti izan da gure helburua, lehengo diskotik be ondo pasatzea, rollo hori transmititzea indarrakin, dantzagarritasuna, eta gero ahaztu gabe kantu batzutan mezuak eta defendatu behar dien hainbat ideia. Baina bai, hori da mantentzen dugun filosofia. Aurkituko zaitut negua, datorrenean aizeotzen Kirimez, epeltzen zarenean, kantuaz nire haotza entzuten Ikotauna gainera, agudo musukatzera, zure zua zerreko nauzu bat batean Epeldu nazazu eta goazen bioko atera Zua, berotzen nauzu, da badakizu Zua, go Txinpartatazu gara sortu dezagon Eta kontzertuetan erakutsi behar da disko berri hau, Durangon egongo zarete, baita ere Tolosan, konta iguztue, zer egingo duzue kontzertu hauetan? Zu eman, ez bestela ze. Ez dana eman, urten ondo pasau, jendiari kriston momentua pasarazi, mugitu, dantzatu, barrein eta disfrutatu, beste egin gabe. Gogoa duzue? Noske, oin gainera helburu dauko kanpora irtetzeko, eta aterako ditu kanporako kontzertu batzuk, Euskal Herritik kanpora, eta jatoz bero, ez? Bai. Da, aurreratu daiteke nondik ibiliko zeaten? Katalunia Atletik, azteko Katalunia Atletik, gero atzenia jakin. Gugaitik bakizu, Rusera behun bihar maga, ditu, goia, zen lekutera. Azkenekoz edo, saldu zuen diska, venga, saldu gure txalakariei zuen diska. Sua. Horrek dena esaten du, Horrek dena esaten du, bai, Sua, erosi. Eskerrik asko, mila esker eta hau pazuek. Zuei. Oetik ekietan, oraindik ametzetan Ezin hobea izango da